Zeuk aukeratu nerabe eta gazteen buru osasuna zaintzeko prebentzio eta esku hartze programa bat da. Helburuak lehenengoa sentsibilizazio programa bat izatea da, seinale goiztiarrak hautematen erakustea baita ere, eta gero helduok daukagun erantzukizuna pixka bat agertzea. Gazteen eredu gera, erakutsi behar diegu baita ere normaltasun bat ematen, buru osasun arazoei eta beraien bizitzan agertuko dela onartzen. Eta beste helburua baita ere da estigmaren arrastoa kentzea. Ni Agifesera iritsi nintzen duela 4 urte gutxi gora bera. Diagnostiko dexente eduki ditut, baina no, azkenekoa da TLP eta disoziazioak. TLP trastorno límite de personalidad da. Igual bat batean goian zaudela oso pozik, eta igual pasatzeia 2 ordu, eta zaude oso triste o haserretuta. Egia da nik bai entzute ditutela ahotsak eta ikuste ditute pertsonak, esate diate, autolesionatzeko, ez jateko, baina ondo nagonean o estableago nagonean laguntzen didana da hitz egitea, nere hobiak o nere gauza gustokoak itea, oso garrantzitsua da niretzako rutina bat eukitzea, ze bestela dena jute zait pikutara. Bai gazte eta bai helduekin egiten dugun interbentzio lana oinarritzen da alde batetikan interbentzio edo interakzio individualean eta bestaldetikan grupalean. Lehenengo eta behin daukagun helburua da, beraiekin, konfiantzazko harreman bat sortzea, non beraiek aske sentitu ahal diran beren arazoetaz, beren zailtasunetaz hitz egiteko. Espazio grupalean helburua, konfiantzazko espazio bat sortzeaz gain, azkenean da beraiek talde baten parte sentitzea, kidetasun bat edukitzea, elkarri entzun ahal izatea, elkarri begiratzea beste modu batean, albokoari ere ikustea zuri pasa ahal zaizkizun gauza gertatu ahal zaizkiola edo badaudela, ez? Pareko dituzuen gauzak, konpartitu ahal dituzuenak. Eskoletara ere joaten gara, sentsibilizazio saioak, aurrera eramatera buru osasunaren inguruan. Krisi antsietate kopurua goruntz dijoa nabarmen, eta iaz ja, izan genituen antsietate krisi batzuk nahiko gogorrak. Horrek bultzatu gintun, formakuntza hau eskatzera. Eskuratuko duguna izango dira erraminta batzuk, konversazioak izateko erraminta batzuk. Antsietate krisi kasuetan zer reakzio izan, erreakzio egokia, hitz egokiak, aholku egokiak, eta ez bakarrik irakasleentzat, baizik eta ikasleentzat, zeren, egoera hori eskolan ematen bada beti egongo da heldu bat horri aurre egiteko, baina beraien esparruetan ematen bada eta helduak ez badaude, beraiek egin beharko diote aurre egoerari. Guretzako erronkari garrantzitsuena, gazteei entzutea da, bai? Guk galdetzen diegunean beti daukagu erantzun bat beraien aldetik, zergatik gaizki sentitzen diren galdetzen badiezu erantzuten dizute, eta edukiko dituzten arazoak, bere bizitzan kudeatzea erakustea da oso garrantzitsua. Eta konturatu behar gera azkenean beraientzako eredua gerala, eta guk erakusten badiegu, emozionalki sortuko zaizkien arazoak kudeatzen, beraiek ikasiko dute. Gurekin hasi zenean pertsona batek, autolesioak egiten zituela egunean ez dakit zenbat aldiz, eta orain pertsona horrek lan bat izatea eta bizitza normal bat egitea arrakasta izugarria da. Ikasketak ezin bukatu zebilen norbaitek, ikasketa horiek bukatzea eta etxean sartuta egon ordez, azkenean hori lortzea eta bera horrekin oso ondo sentitzea eta orain lan baten bila ibiltzea baita ere, arrakasta handia da. Zeuk, aukeratu programak erakutsi dit, ez naizela arazo dituen pertsona bakarra, ez nagoela txoroa, ez naizela arraroa, badagoela jende gehiago ere arazo antzekokin. Ta bai erakutsi dit, gauzak hitz egin behar diala, ze bestela barruan geratzen zaizkizu, eta azkenean iristea momentu bat non esplotatzen zu, eta hori txarrena da niretzako.